Kulturaik kultur eta sormen industriarako egin dezakeena da lagundu pixkat hizkuntzaren edo hizkuntzen eta eleaniztasunaren eta irisgarritasunaren kudeaketan. Hizketa ezagutzako teknologia baliatu daiteke bideozko edukiak edo audiozkoak automatikoki azpititulatzeko eta horrela irisgarri egiteko, eta gero azpititulu horiek be automatikoki itzuli daitezke beste hizkuntzetara, jende gehiagorengana iristeko, eta adibidez baita hizketa sintesiko teknologia baliatu daiteke idatzizko eduki bat, pertsona itsuendako edo irakurtzeko zailtasunak dituztenentzako irisgarri edo irisgarriago egiten, testua audio bihurtuta. ASR da Automatic Speech Recognition edo hizketaren ezagutza automatikoa. Audio bat, hizketa duen audio bat, automatikoki transkribatu edo azpititulatzeko erabiltzen dan teknologia. Ikertzen dugu teknologia gero eta hobea izaten, ez da, transkripzio edo azpititulazio automatiko hori egokitzen ingurune ezberdinetara, ingurune zaratatsuetara edo, komunikabideen esparrura, hizkuntza ezberdinetara, euskalkietara eta horrelako egoera guzti horietan, hobetzen eta aritzen gara, gero kultur eta sormen industrietako dagokion erakunde bakoitzaren beharretara egokitzeko. Gure hizketa ezagutzako teknologia darabilte adibidez 11 telebistan eta 11 telebistako, albiste piezak igotzen dituztenean beraien katalogora edo automatikoki, azpitituluak sortzen dira eta hortik webean publikatzen direnean automatikoki gure azpititulu horiekin joten dira. Goienan dago jarrita gure hizketa ezagutzako teknologia eta barruan erabiltzen dute beraien ikus-entzunezko produkzioandako azpitituluak sortu nahi badituzte eta baita ere, adibidez, kaleko elkarrizketa baten, albistegi baten edo, elkarrizketatuak gaztelaniaz erantzun badu, hori automatikoki transkribatu edo azpititulatzeko eta gero itzultzeko horiek, euskerara. Kaseian, badaude prozesu asko, hizkuntzaren ulermena eta sorkuntza eskatzen dituztenak, eta guk hain zuzen ere hizkuntza ulertzeko eta sortzeko teknologiak, sortzen ditugu. Eta teknologia horiek ahalbidetzen dute, hain zuzen ere, prozesu horiek modu automatikoan, modu eraginkorragoan, egitea. EITB-ko Nahieran plataformako bilatzaileak gure teknologia daka azpian edo oinarri. Teknologia horrek aukera ematen dio erabiltzaileari bilaketa aurreratuak, egiteko, bilaketa elebidunak egin daitezke, euskera zein gazteleraz, autoosaketa ere integratuta dago bilatzailean, emaitzak ordenatu daitezke irizpide askoren, arabera, eta gero bilatzaileak aukera ematen dio erabiltzaileei, bilaketa hor, zuzentzeko. Berriarako haien albisteak, semantikoki etiketatzeko sistema bat garatu dugu. Deskriptore semantiko batzuk, esleitzen dizkio gure sistemak, albiste bakoitzari, eta deskriptore semantiko horiek dira albistean aipatzen dian pertsonak, tokiak, erakundeak eta baita deskriptore tematikoak edo gaiak. Deskriptore horiek oso baliagarriak dira kasu honetan, irakurleen preferentziak ezagutzeko, nolabait irakurleak segmentatzeko, eta gero baita, eduki pertsonalizatuak edo edukiak sortzeko. Balaukorekin batera, sistema bat garatu genuen duela 2 urte, sistema bat hori, edukien kudeaketa adimenduna egiten duena, eta guk zehazki, sistema horretako modulo teknologiko bat garatu genuen, eta modulo horren funtzio nagusia zen edukien metadatu semantikoak, sortzea. Zer da metadatu semantiko bat? Datu bat, nolabait edukia deskribatzen duena. Edukiaren gai orokorra, gai zehatza, edukian agertzen diren pertsonak, tokiak, erakundeak, edukiaren, sinopsi moduko laburpen bat. Metadatu semantiko horiek ahalbidetzen dute, analitika aurreratuak egitea. TTS dira ingelesezko text to speechen siglak, hau da testutik audiora, eta hau da, hori, teknologia, testua audioa bihurtzeko edo testua irakurtzeko. Hizketa sintesia edo hizketa sorkuntzako teknologia. T T S-an edo hizketa sintesiaren arloan egiten ari garena da, Beti hobetzen, ez da, hizketa hori ahalik eta naturalena izan dadin, gero eta hobeto irakur ditzan atzerriko hitzak, adierazkortasuna ere lantzen, ez da, hau da, albisteendako, hizketa neutroa ero da egokiena, baina beste testu inguru batzutan komeni da irakurtzen den testu hori adierazkortasunarekin irakurtzea, hainbat hizkuntzatarako lantzen gabiltza baita, eta ahots ezberdinak sortzen eta nahasten, eta daukagu baita teknologia, nahi izan ezkero bezero batentzat sortzeko hizketa sintesiko sistema bat bere ahotsa imitatuko duena eta bere erabilera esklusiborako izango dena. Oraik Elhuyarrekin batera, TTS neuronala .elhuyar.eus deitzen den zerbitzu bat ere jarri du martxan, eta zerbitzu horretan edozeinek testu bat sartuta testu horri dagokion audioa lortu dezake, hainbat ahotsekin eta horrelako gauzak. Kaixo, zer moduz zaude? Eta hori baliatu daiteke kultur eta sormen industrian, dokumental batendako offeko ahotsa sortzeko edo horrelako gauzak, baina baita integratuta dago hainbat webgunetan, webgune horiek irisgarriago egiteko, ezta? Testua irakurri beharrean, entzun ahal izan dezaten, pertsona itsuek edo irakurtzeko zailtasunak dituztenek. Gure TTS edo hizketa sintesiko teknologia dago, Berriaren webgunean, zientzia.eusen, Goienan eta Tokikomen adibidez, eta Naizerako ere prestatuta daukagu, eta horietan guztietan beraien webgunetako idatzizko edukia, entzun egin daiteke, botoi bat sakatuta, eta gainera guzti horietan daukate sortuta bakoitzak bere ahots pertsonalizatua, beraien erabilera esklusiborako. Orairen hizketa sintesiko teknologia, daukagu sei hizkuntzatan: euskeraz, gaztelaniaz, ingelesez, frantsesez, katalanez eta gallegoz. Eta hizketa ezagutzakoa, hau da, automatikoki transkribatzeko edo azpititulatzeko teknologia, momentuz euskeraz eta gaztelaniaz, baina laster beste lau hizkuntza horietara ere egiteko asmoa daukagu. Reputazio prozesuetan, eskala handiko bildumak, aztertu, prozesatu behar izaten dira, eta azterketa prozesu hori egiteko hizkuntza nolabait ulertu behar da. Eduki asko prozesatu behar direlako eta eduki horiek normalean idatzita daude gizakion hizkuntzan. Eta gure teknologiak oso baliagarria dekodetze prozesu hori egiteko. EHUko nik talde ikerketa taldearekin batera Elebran izeneko proiektua jarri genuen martxan iaz. Proiektu horretan euskerak prentsa digitalean eta sare sozialetan proiektatzen duen marka aztertzeko sistema automatiko bat garatzen hasi gea. Eta gure zeregin nagusia izango da, adimen artifizialeko teknologiak txertatzea sistema horretan. Gure zentroan garatzen ditugun teknologiak asko lagundu dezakete, komunikabideei eta, kultur eta sormen industriako erakundeei publiko berrietara iristen, ezta? Konbinatzen baditugu hizketa ezagutza eta hizketa sintesiko teknologiak itzulpen automatikoarekin, sor dezakegu edukia beste hizkuntza batzuetan eta publiko zabalago batera iritsi, baina baita ere, ez bakarrik euskera sortutakoa beste hizkuntza batzuetara pasatzeko, baizik eta beste hizkuntza batzuetan sortuta dagoena euskeratzeko edo euskeraz jartzeko, eta horrela euskaldunok euskeraz askoz eduki gehiago eskura izateko aukera ere badago. Gure teknologia ari gera etengabe ikertzen eta garatzen eta hobetzen, orokorrean eta helburu orokorrekin, baina, beti oso adi gaude, gizartearen eta enpresen eta erakundeen beharretara, ezta? Eta beraiengandik behar berriak jasotzen ditugunean, egiten dugu ikerketa eta garapena aplikatua beraien beharretara, eta aukera oso interesgarria da sektore horretako edozein enpresentzako, teknologia hauek baliatu ahal izatea.